Larun batean, Ellen da Europako hizkuntza berdintasunerako sarea. Bertan biltzen gara hizkuntz minorizazioaren arloan lan egiten dugun gizarte ekimeneko herri mugimenduko elkarteak biltzen gara bertan. 164 elkarte Europa osokoak eta nolabait 50 milioi hiztunen Europan hizkuntza minorizatuetan bizi diren hiztunak 50 milioi dira, beraz pentsa zenbaterainoko edadura duen gure arazoak, gure problematikak, ba 50 milioi hiztun horien ordezkari diren elkarteak batzen dira Ellen sare honetan. Pasaden ostiral eta larun batean Bilbon egin du urteko batzarra, urteko konferentzia, aurten Euskalgintzaren kontseiluak antolatuta, konfederazioa ere kontseiluko bazkide da, eta hor onartu den ebazpenetako bat aurkeztera gatoz, hain zuzen ere ebazpen horietako bat izan delako adieraztea euskara eta euskal hiztunon komunitatea larrialdi linguistikoan gaudela. Hau Ipar Euskal Herrirako ez da berria, Euskal Herriko edadurarekin konsiderazio hori ematea da berria. Orduan, bueno, nik azalduko dizuet zein den ebazpenaren beraren edukia, zergatik erabaki dugun Euskalgintzaren kontseilutik osotasunean adieraztea Euskal Herri osoan larrialdi linguistikoan gaudela, eta gero hitza konfederazioari emango diot, garrantzitsua delako hau guztia Ipar Euskal Herrian nola lurreratzen den adieraztea. Beraz, Ellenen onartu den ebazpen hori edo zergatik diogun, adierazten dugun Euskal Herrian edo euskara eta euskalkiztun komunitate osoa larrialdi linguistikoan gaudela. Lehendabiziko konsiderazioa da azken 10 urteetan gutxi asko eta zoritxarrez partizio politikoak eragiten digun zatiketaren ondorioz oso erritmo desberdinetan, baina egon dela nolabaiteko susperraldi bat euskararen normalizazio eta biziberritzearen alde. Baina aspalditik eta euskalgintzan aspalditik ari gara esaten susperraldi hori bere goia eman duela eta motelaldi baten, geraldi baten sartua dela. Eta horrek eskatzen gaitu motelalditik oso hurbil ikusten dugulako atzera egiteko aukera. Zertan oinarritzen gara esateko motelaldi hori bizi dela? 7. inkesta soziolinguistikora berera bagoaz, hau da, nolabait gertakari eta datu soziolinguistikoak aztertzera, larritasunera deitzen gaituzten adierazle asko daude. Ipar Euskal Herrian nabarmenena hiztun kopuru erlatiboa oraindik galera prozesuan dela. Edo Nafarroara bagoaz eta asko aipa genitzake Nafarroari lotuta, baina bat azpimarratu dugu bertako ikasleen 10-6 bere ikasle ibilbidean ez duela oraindik inolako harremanik euskararekin, zer den ere ez duela jakiten. Autonomia erkidegoa nolabait Ipar Euskal Herritik eta Nafarroatik begiratuta badakigu beste egoera baten ikusten dela, ikusten duzuela, baina bertan ere kezkarako adierazle asko daude. Esate baterako euskara eremu euskaldunenetan, arnasgune ere deitzen zaie, baina orokorrean arnasgune izendapenetik kanpoko eremu euskaldunenetan ere erabilera jaisten ari da eta gainera jarraikorki ari da jaisten. Eta Euskal Herria bere osotasunean hartuta, eta honek erabilerarekin zerikusi estua du, gertatzen ari den beste gertakari soziolinguistikoa da, importantea, euskal hiztunen artean euskaraz errazago egiten dutenen erdaretan baino errazago egiten dutenen kopurua gero eta txikiagoa dela.
Hau da, egia da, euskaraz moldatu daiteken jendeak gero eta gehiago dela, baina euskaraz erdaretan baino erosoago, errazago aritzen dena gero eta gutxiago. Eta horrek itzul ispilu zuzen zuzena dauka gero erabileran. Eta soziolinguistika adituek esaten dute hori dela galeraren lehendabiziko zantzua. Bueno, batetik beraz gertakari soziolinguistikoak edo datu soziolinguistikoak larrialdian gaudela adierazteko. Bestetik, nolabait, sumatzen dugu euskararen eta euskararen normalizazioaren kontrako oldarraldia, oldarraldi iraunkorra eta leku batzuetan Ipar Euskal Herrian bezala etengabe instalatua eta oso presentea, norri izatearen aitortza bera ere ez dagoelako. Baina ikusten dugu momentu honetan eta azken urteetan goraldi batean dagoela. Oso adierazpen zehatza dauka Hego Euskal Herrian oldarraldi judizialean, bai autonomi erkidegoan eta bai Nafarroako eremu euskaldunean, hau da, normalizazioaren aldeko politika publikoak egiteko erreztasun gehien dagoen guneetan, ba azken bizpairu urteetan judizialki beste jurisprudentzia bate sortzen ari dira politika publiko hoiek galarazten dituztenak, bai? Ebaki dituztenak, debekatu dituztenak. Baina oldarraldi judizial horrek badauka sakoneko erro bat eta da oldarraldi politiko eta diskurtsibo handi bat ari dela gertatzen. Eta nolabait, gero eta gehiago, bueno, beti egon da, berriro diot, beti egon dela hor gizarte sektore bat edo sektore politiko bat zera jarrera horretan, baina momentu honetan indartuta dabil eta berdintzen du euskara eta euskal hiztunon aldeko politika publikoak egitea edo diskriminazio horren aurkako neurriak hartzea privilegioarekin, segregazioarekin, klase arrakalarekin, dakigunean ez dela egia. Baina diskurtsiboki hor daude eta politikoki eragiten ari dira. Beraz, alde horretatik ere, ba, larrialdirako beste zantzu bat. Eta hirugarren faktorea larrialdi hori adieraztera eraman gaituena, nolabait munduak berak, gaur egungo munduak berak ekarritako erronkak dira. Globalizazioaren gaur egungo aldaera kontutan izaten badugu, dakartzan ezaugarriak, batetik mugikortasunan, gu geu mugitzen gara asko, ez gara errotzen gure lekuetan, hau da geografiak aldakorrak dira, horrek eragin handia dauka euskara bezalako hizkuntza minorizatuetan eta euskararena bezalako hiztun komunitate minorizatuetan. Mugikortasun horren beste ezaugarri bat da kide berriak datozkigula Euskal Herrira eta beste hizkuntza batzuekin datozkigula eta gure kasuan gainera hizkuntza hegemonikoekin, frantsesarekin eta espainierarekin datozkigula. Eta horrek ere zaildu egiten du euskararen egoera. Eta horrekin batera bizitzaren digitalizazioa gertatu zaigu. Hau da, geografiak mugikorrak dira eta askotan lausoak. Ez gara bizi zapaltzen dugun lurrean, baizik eta eskutan ditugun pantailetan. Eta horrek gure hizkuntza praktikak, gure komunitatearekitzeko moduak ere asko aldatzen ditu eta hau guztia ere euskararen eta euskal hiztun komunitatearen kontra dator eta orokorrean hizkuntza minorizatu eta komunitate minorizatuen aurka dator. Orduan, hau guztia aintzat harturik uste dugu bidezkoa dela larrialdi linguistikoan gaudela esatea. Azpimarratu nahi dugu aurretik katalanek ere, katalanen hiztun komunitateak ere duela 3-4 urte adierazi zuela larrialdi linguistikoan daudela eta galiziarrek duela hilabete batzuk egin zutela bide bera. Hau da, ez da gure arazoa bakarrik, partekatutako arazo bat eta Europan ez ezik munduko leku guztietan gertatzen ari den zerbait. Baina azpimarratu nahi dugu eta onartu dugun ebazpen honetan ala azpimarratzen da larrialdi linguistikoan gaudela esateak ez dela arrangurarako dei bat, baizik eta onbideratzean jartzeko
lehendabiziko urratsa. Hau da, larrialditara goazenean, ez? Osasunaren zera metafora erabiliz, bagoaz tratamendu bat eman dezaguten. Ta gainera guk badakigu zein den behar den tratamendua. Eta badakigu lehendabiziko oinarria bat dela. Eta da, instituzioek, agintariek eta eragile politiko eta sozial guztiek agendaren lehen lekura ekartzea euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua. Momentu honetan sistemikoak diren gainerako krisiekin gertatzen den bezala. Bai? Larrialdian gaude eta gainera larrialdi honek lotura dauka gainerako krisi guztiekin. Orduan hori lehendabiziko urratsa eta tratamenduari segika eta gero ja tokian toki eta gorputz bakoitzean gauza desberdinak gertatzen dira eta hori gero ikusiko dugu Ipar Euskal Herrian, baina ikusten ditugu bi norantzko argi. Honek guztiak itzulikatzeko batetik euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa behar du, norantzko hori behar du eta horrekin lotuta, ze biak elkar lotzen dira, erabilerarako eremu erosoen sorkuntza eta edatzea behar. Beraz, larrialdian gaude, baina ez da hor geratzeko, ez da eriotzarako deia, baizik eta esku hartzeko eta denok eragiteko. Eta alde horretatik, horrela bukatzen da ebazpena, dei egiten diegu, aipatu dudan bezala, instituzio agintari eta eragile soziopolitiko guztiei behar den arduraz hartzeko hau guztia. Herritarrei ere dei egiten diegu bestelako larrialdi sistemikoen aurrean bezala ere konpromiso zibikoz eragiteko honen aurrean. Eta Europako instituzio eragile eta gainerako hizkuntza minorizatutako ideei ardura berez jarduteko eta aldela elkarlanean jarduteko. Horixe kontseiluaren aldetik eta orain Ipar Euskal Herria agusia nola lurreratzen. Baien, beraz, erran daiteke larrialdi linguistikoak forma desberdinak hartzen dituela eremu geografiko batetik bestera. Eta Ipar Euskal Herria dagokionez, bada xifre bat, ongi islatzen duena larrialdi linguistiko hori, eta da hain zuzen, Idurrek aipatu duena bere sarritzen, Ipar Euskal Herrian eskualdunen kopuloa jausten ari dira proporzioan. Bai? Balor absolutuan lortu da mantentzea kopuloa, azken urte hauetan, baina bereziki edo mugirtasunari mugirtasun gatik hor eskualdun tasa hemen berreuskalaren jausten ari da. Beraz, biztanena jausten den einean, zaila da, beraz, euskara bizi berritzea, bai, eta hor, beraz, berko dira, bai, eskualdun berriak sortu, transmisioan eragin, eta baita ere erabileran. Beraz, 2021 batean, seguraski sifri hori duzu egugoan, populakuntzaren 125 bat bakarritzen eskualduna, eta azken hilabeteetan eskolaren akune publikoak egin duen prospektzioaren arabera, ez bani bada deus egiten edo hola segituz gero, 2030-an tasa eguneko amaseikoa litzateke. Beraz, oino kenka larriago batean gineke. Eta, beraz, sifre hori ere beste sifre bat gehitzen zaio, eta hori da Uindurrek epatu duena, hori ez da bakrik Ipar Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian ere Euskalen abilera diausten da. Beraz, horrek ere, bi sifre hauek pixkat erakusteko Ipar Euskal Herrian ere larrialdi linguistikoan garela. Baina ara ere, nahiz eta larrialdi goeran izan, badira zeinu batzuk, beraz, baikor izaiteko. Beraz, Ipar Euskal Herrian, ikusten dugu urte-zurte, Euskarazko irakaskuntzaren autua horrentzat egiten duten gurasoak gero eta gehiago direra, berdin Euskarazko asialdiak, undarikuko zentruetan, beraz, gero eta aur gehiago bada,
eskolarazko ahuzanlegiak ere, sekulako arrakasta ezagutzen nari dira eta gehiago eraiki beharko lirateke. Nora ez, helduen irakaskuntzan ere, pixkanaka, euskara ikastiko gogoa gertzen duten helduen kopurua gorduntzari da. Beraz, bora, badira, zinez, baikor izaiteko arazoak bederen erritarren jarrera dela eta. Eta beste elementu bat hartzeko, hartzen bani badugu inaki Urre Basok egin doktore tesianak, bada datu importante bat, islatzen duena eskualdunek duten atxikimene euskararekiko, eta da, eskata ipat buruzun bezala, eskualdunen artean, bada proporzio handi batek euskara erabiltzen du, horretarako posibilitatu erarik, bere elkarrizketetan besteak beste, naiz eta erdera hobeki menperatzen duen. Baz, hori ere hor badugu beste zeinu baikor bat, erakusteko bai erritarek eta eskualdunek ere azpimarratzeko eskolarekiko duten atxikimenduan dira eta diakeran dira. Gero zer erakusten digute zeinu baikor horiak, bi gauza, erranen nuke. Alde batetik, beraz, Ipar Euskal Herrian jendartea orokorki presdera euskara ikasi erabili eta transmititzeko, hori da ateratzen lehen ondorioa, eta bigarrena, hain zuzen, podere publikoetatik eramaten den hizkuntza politika ez dela nahikoa, ez duela bat egiten herritar nekune horrekin, edo hasteko ez dira behar einean erantzuten. Beraz, hor, pixkat, ikusten da indirekoazio bat, jendeak, eskualdunak, herritarrak orokorki duten jarreraren eta podere publikoetatik eramaten den hizkuntza politikaren artean. Baina, erran dugun bezala, konfederazioak azken hilabete eta urte hauetan erran duen bezala, egoera larria bani mara ere, fatalitaterik ez da, eta garaia da, beraz, instituzio maila guziek beren ardurak arditzaten, hainbat mailatan neurriak hartuz. Alde batetik, beraz, eskualdunok ditugun hizkuntza eskubideak errespetatzeko, eta gero zerrendatuko ditugu adibide batzuk. Eta bestaldetik, beraz, Ipar Euskal Herriko biztanleria osoa eskualduna izan arte, pixkat finkatu dugun helburua, iztun kopurua ehuneko egoita marra izaitea hemendik berrogeita hamar urterat, justuki jautxe hori edo patiaren behitiari gira eta pixkat beste zentzua hartzeko, hori da, guk ematen dugun helburu zifratu bat, eta EEP-ek ere bere azken hilabetetako lanetan berriz hartu duena. Beraz, egoera erotzeko ez da berantegi, baina egoera irauri nahi badugu borontate politikoa behar da. Borontate politikoa, gaur egun arlo-zarlo edo orokorki ezagutzen ditugun trabak altxatzeko, eta neurri batzuk hartzeko, zenutan bezala, EP laburrean, EP ertainago. Eta zoin dira hartu berriko balebide hauek, beleena da lege balebideak. Balakigu hizkuntza baten aldeko biziberritze politika eraginkorri ezin da izan, hizkuntza horrek ofizialtasun estatusik ez badu, eta lege korpus egokirik ez batu. Eta, dakizuen bezala, Frantzian utxaren urrengoa da, beraz, euskara bezalako hizkuntza militarizatuak dituzten baliabidea. Baina, ora, estatus egoki edo ideal hori izan bitartean, neurri bat hartu behar maila juridikoan, eta da, frantses konstituzioaren aldaketa. Dakizuen bezala joanen urtetik Eskola Konfederazioak parte hartzen duen Pourkevinolan kolektiboak kanpaina bat hasi du eta hainbat bizpailu ekintza eraman ditu horren inguruan zen, eta bereziki beraz konstituzioen bigarren artikulua aldatzeko zen, agian ez dugu bizi olde judiziala egoaldean bezala biziki trinkoa izan dena
Baina, ikusi dugu azken hilabete eta urte hauetan, demokratikoki hautatutako instituzioak eta erakundeak, zerbait antzinamendu egin nahi izan zuterarik eta boskatu duterarik, tribunalek, auzitegiak, beti erabili dute frantses konstituzioaren bigarren artikulu hori eman nahi ziren urrasoek deuseztatzeko. Beraz, hori Ipar Euskaregian, horretuko zareten bezala, ez nahi zoetzen horrein urtea, baina ustearitzeko rikotxeak Euskara ezkuntza ofiziala ere izen nato nahi izan zuen ustearitzen, eta dianik erabili zuten argudio hori, Kortxikan gauza bera, duela bi urte Ipar Kataluniako lau herrik hartu zuten delibero bat, beraz tokiko tetxiak Euskaraz zaintzeko parada izan zezaten, eta deliberoak katalanez jazteko horre berriz lau herri hauek auziperatuak izan ziren, eta bigarren artikulua da erabili izan zen aitzakia, eta berrikiago hori aurtean, udan zin, Martinikan, beraz Martinikako asambleak delibero bat hartu zuen kreolera hizkuntza ofiziala izaiteko frantsesera ondoan, eta hor ere beste behin auzitegira eraman izan zen afera, eta beste behin beraz konstituzioaren bigarren artikulua atera zuten. Beraz zinaz nahi badugu antzinatzen segitu pixkat, edo antzinatu hori da, badakigu luzea izan den dela, baina zinez, bigarren artikulu hori aldatzeak gauza on batzuk ekartzen dutu nire eskola bezalako hizkuntzen zat. Eta hain zuzen, beraz, idurrak aipatu du helenak hartutako erabakia, edo ebazpena barkatu larrialdi lehun istutaren inguruan, man jakin behar da, helenak beste ebazpen batzuk hartu dituela, eta bat da Bretoinarrek aurkeztua justuki eskatzen duena frantses konstituzioaren aldaketa. Beraz, hemen egiten dugun eskaera konfederaziotik frantses lurraldeko edo beste lurraldeak ere egiten dute, zen denako hartzen dira hori zinez oztopo handia dela gure hizkuntza garatzeko. Baina hizkuntza politika bat ez da bakarrik lege baliabideekin egiten, beste baliabide batzuk ere behar dira, eta besteak beste diru baliabideak. Hor ere, eskolako operazioak izan du komunikatzeko parara azken hilabete eta urte hauetan, EPEren aurrekontuan inguruko instituzioen arteko negoziaketa edo eztabaida hasi zelarik. Eta hor ere, badu zazpi urte EPEren aurrekontura ez dela emendatu, eta hor ere, nahiz eta hilabete batzuk pasatu negoziatzean, instituzioen artean, hor izan dugun azken berria zen EPEren aurrekontua ez zela emendatuko. Alta badakigu, hemen diren eragileak, eskualduntzeko eragileak, hauek dituzte egun lepoan eskualduak sortzen, eskola transmitituz, eskualen bidez, eduaneak taskuntzaren bidez, edo eskualen erabilera bultzatzen, topagunea, plazara bezalako erakuneak ere badira, baz hauek dira, nola erran, eraginkorragoak nunbait euskara bizirri berritze prozesuan, baina dituzten diru beharrak ez dira bat ere asetzen, eta duku, trabatzen bani balira eragile hauek, esoen garapena ere da trabatzen dena. Eta, bon, beste elementu bat aipatzeko, idurrek aipatu du oldarraldi diskurtsiboa ere, eta guk hemen Ipar Euskaregian hasi grabe atxamaiten duguna, beti ere EPEren aurrekontuari segitzeko, da instituzio guziak jakinera edo badakite konzien dira diru ez dela eskita gehiago beharko litzatekeela, baina hauek duterarik diru gehiago eramaiteko almena ez dute egiten. Hor ere, nahiz eta hitzen aldetik hitz ederrak badiren, gero praktikan diru aski ez da emaiten, eta hori
jaitaniko ginukien maila guzietan, estatu mailan ere, beti lan regionen aldeko diskurtsoak, man gero ere, aipatu ditudan ebazpenak, hor tribunaletan gertatu dinak, hor dira, beraz, horretarazteko, hor ere, badera, alde batetik egiten den diskurtsuaren eta gero hartzen diren erabakien artean. Beraz, pixkatzea azteko, lehen puntua, beraz, eskolagintzari emandako diru laguntzak eta konkretuago izaiteko, hori ere, behin baino getan errepikatzeko parara izan dugu ezken hilabetauetan, beraz, adibide batzuk hartzeko, beraz, AEK-aren zat finanziazio kuadro irankor bat arostea, hori da AEK-ak besteak beste duen egonka bat, eta hori EPE mailan negoziatzen da. Udarekurentzat, beraz, bizirik segitzeko diru sartzeak, hori normalean erriak eman behar dute sosa, eta horre zinez, udareku kenka larrian da, eta hasten apentsatzen, jan, asialdi zentro bat este etxi beharko duen bizira horteko. Beraz, horre, ikusten dut udarek eskaira gurasoen aldetik gero eta handiagoa dira, ezin da, udarekuren bizilaupena ezin dute balintzatu diru laguntza eskasek. Edabideen zat, Euskal Herriak bezalako edabideen zat, hor, seurasti, segotu duzen bezala, azken, joanen hilabetean, aipatu zen, tokiko edabide independentei, ematen zaien dirua FSR behitutako fondoaren bidez fondo hori behititzea agunt eta horrek beraz landiarrian ezagriko dituzkarik eskuali gratiak eta horako edabideak izkuntza minorizitu nalde aldidinak ezagun maila. Beste arlo batera pasatzeko, beraz helduenak askuntzan erakaskuntza, barkatu, hor ere badu, bi urte orain, Xaskalen eta Hezkuntza Ministeritzaren arteko hitzarmena ez dela, pasatua dela, eta hor ere, badakigu, zain importantean Xaskalen zat hitzarmena hori izaitea. Eta beraz, aipatu utan bezala, aipatu dut udareku eta horakoak, badu, topagunea, plazara, eta Euskal Konfederazioa osatzen duten beste eragiren zat, gutieneko ibili molderako diru laguntzak segurtatu behar dira, beraz, haien jarduera handitzen ari derako, eta zerraitik handitzen ari da, eskaera sozialak gero tandiago derako. Nazuri, diru baliabideen lanetik, eta gero, badugu beste puntu bat, hor ere gure ustez importantea dena eta kontuan hartu beharrekoa, da eskualdunak ditugun hizkuntza eskubideak eta horien bermatzea. Beraz, azken urte eta hilabete hauetan, gibelapen bat gertatzen ari da arloenetan, eta nahiz eta horien aplikatziak ez duen baitez bada lege edo diru baliabide gehiagirik eskatzen, hor ere, gibelapen bat ikusten ari dira. Batzuk hartzeko, hor ere, badu zomait urte erakaskuntza mailan ikasleak borroka bat eramaten nahi ari direra azterketak euskaraz pasatu izaiteko. Hori ere, hiru egun irauten duen azterketa bat frantsesez pasatzeak edo euskaraz pasatzeak ez dugu deusaldatzen, bai? Ez da diru gehiago behar, ez da lege beharrik, hori da borontate politiko hutsa eta borontate politikoa ez deno, ebe ikasileak dituzten hizkuntza eskubideak dira zangopilatzen behin eta berriz. Beste adibide bat hartzeko, azken hilabete hauetan izan dira auziak Baionako tribunalean. Hiru kasutan, beraz, auziperatuek adierazi dute nahia beren burua eskuaz defenditzeko, eta hor ere, sistematikoki errefusatu du Baionako auzitegiak, nahiz eta duela markara batzuk,
sistematikoki, baina eskaera hori kontuan hartzen zen, eta norbanakoak hor bazuen posibilitatea bere burua euskaraz definitzeko. Las hor ere, legearen aldetik Frantzia mailan, Frantzian hartzen baitira legeak, eskola bezalako izkuntze legeak Frantzia mailan zera, hor ez da aldaketarik izan, baina hor konkretuan, nahiz eta legislazioa berdina den, lehen posibizena, orain ez da posibiz. Eta azken adibide bat hartzeko, hori ere, dora zomait urte hor eskola elkargoa sortu zelarik, autetxi batzuak, aderatzi zuten nahia, euskara erabiltzeko asamladeetan, bat bateko sistema itzulpen batekin, eta hori errefusatu zaie. Baz, nola posible da hemen Iper Euskal Herrian autetxi batek euskara erabiltzen behar du errefusatzea, baina ber momentuan, Bretainiako eskualdean, angoetxiek posible dute bretuera zitz egitea. Eta, erraitena, Frantzian legislazioa berdinalea denentzat, eta ala da, ban, ikusten dugu, hor ere, hizkuntza eskubideak zango pilatzen aldira, jende batzuen iritzien arabera, edo, eta diarriera kontua eta borontatu politiko. Eta azken gauza bat, behaz, du Eskola Konferentzioak, eta hori idatziara berestetuetan, Eskola Konferentzioa ari da euskara garatzeko edozoin manera egokiz. Behaz, bat egiten du, euskara antzirazen duen edozion neurri edo gauzekin. Eta hor, eskumen zabalagoko lurralde kolektibitate batek ekarriko duke antzinamendu bat gure ustez euskara entzat. Zergaitik, zen eraginkorrego zaiteko politika publikoak erritaren gandik eta tokiko problemetetatik albezain urbil kudeatu eta garatu behar dira. Bai? Eta horretarako erabakitzeko almena azkartuz. Eta beraz, zerren bezala horrek ere euskara entzat balio du. Eta naiz eta legeak Parisen hartzen diren, gu pentsatzen dugu, bagenu zinez lurralde kolektati bat hemen, horrek desprogatzen koituzke gauza batzuk euskararen zat. Eta adibide bat hartzeko, lehen aipatu dut euskararen aurrekontua, dakizuen bezala instituzio partaideak diru kopuru berdina bozkatu behar dute eman aitzaiteko, eta hor zer ikusi dugu, Eskola Elkargoa, nahiz eta berak duen aurrekonturik tikiena, departamentu konparatuz, eskola konparatuz eta frantzi estatuari konparatuz, bera da indarrik handiena egiteko prezdena. Bai? Beraz, gure ustez ere, tokiko autetxiak eta erabakitzeko almena izaitea, gauza batzuk desblokatzen handitu. Beraz, hor zerrendatu ditugu, neurri batzuk, janenik ipatu ditugunak. Agian baliateke gehiago, baina urgentziaz hor, zirrenatu ditugun batzuk, pixkat larrialdi linguistu horretatik ateratzeko eta pixkat susperaldi linguistukorak pasatzeko. Berakigu bidea luze izanen dela, berriz ere hemen gira, beraz, bai, larrialdi linguistikoa zoartarazteko, baita ere erraiteko fatalitaterik ez dela, eta egoera iraurina izan ez gero, posible dela. Baina orain danik gira neurriak hartu da.